Zuzenean gaude, Bilboragoaz, helen Jon Gomez Garaik esan digu Erronda Zahar jatetxearen garrantziaz, ezta? Bazterketa jasateko zorian edo bazterketa sozialean dauden hoiei laguntza emateko proiektu bat. Jon Gomez Garai, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai Xabi, eta guk Erronda Zahar jatetxea ezagutu baino kobertura arazoak dauzkagu eta beraz konexioa ez litzaizueke oso ondo iritsiko Miramonera, bertara sartu baino bertako erabiltzaile bat ezagutuko dugu, bazterketa sozialean dagoen lagun bat ezagutuko du, Bitxor, mundakarra baina hemen bizi dana eta hementxe dago, Bitxor, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, konta iguzu, zu larun bateko Baskaria etortzeko azara, ezta? Bai, konbidatu izten nahen, oindara itxi da, hauze gana itxe oso importantia, gente esklusion soziala da bilena etorten da, Hemen batzen sarie kuadria majoa, ezta? Txelagoe. Eta menua... Da jana ize... Zein, baina menua badakizure zein dan? Bai, noski bai. Zein? Zaztire. Ina basurize... Amigo! Ostras, kategorian baskalduko duzu orduen. Ze importantea da, Bitxor, zuentzako, bertara etortzea, Erronda Zaharra etortzea, bertako jabeekin eta zerbitzariekin egotea. Zergaitik da importantea zuentzat? Ba, Bitxu, guk neo ginen Holanda, ontze momentu ondo nao, etxetxu baten da, neure etxien da, ondo, baina egon nintzen da, pasaitxe izizu super txarto. Ez tekozu, ez tekozu nun jun bez. Ez daukazu nora joan, norekin egon, ez? Ez, norekin egon da, eurek emotiztie hori falta itxezunien gauzak eta hori bizartziaz gauzak eta berak eurek Oscar da Meli diez super kariñosoak, super majoek. Askotan faltadan maitasun eta kariño hori, askotan horrelako tabernetan aurkitzen duzue. Karo, zu bakarrin zauze bizitza honetan da, ez teko zu inorra albuen. Ni ontsa momentuen bizitza honetan, ez naz konturaten, ez du bier lagunik albuen, nirentzako ontsa momentuen bizitzien albuen badekoteren baten bateri da problemi diez nirentzako. Nik... Asko sufritu duzu, Bitxor, bizitza horretan. Bai. Zuk lehen kontatu idazu, zuzenean sartu aurretik, istripu oso larri bat izan zenuela, 2 urte koman pasa zenituela, eta horrek zure bizitza zeharo aldatu zuela, ezta? Bai. Gadu nintzen bizitza osoa, egiz esango zut, nire bizitza lehenien ez da, hoiena ez da izan. Bakizu, egon diez alkola, drogak, eta guztizu, eta nirentzako ontxe da bizitze. Orain ari zara bizitza bizitzen. Adoratzen bizitze. Orain hartu diozu nolait esatarren, droga, alkohol eta horlakoak gabe, hartu diozu bizitzari honetako zentzu eta kolorea, ez da Bitxor? Eta larun batean egin behar duzuen Baskari horrekin, ja, ni te cuento. Janda. Indiabak, haitzen deuz. Ze importantea den, horrelako tabernek, Uribarri auzoan gaude Bilbon, Erronda Zaharra tabernak antolatzen duen Baskaria, bazterketa sozialean dauden, edo egon daitezken, egoera zaurgarrian egon daitezken lagunentzako antolatzen du Baskaria, bertara etorriko da Bitxor, ze importantea, zuek bertara etortzea, eta lagun artean komunitatean eta kuadrilla ederrean egote, ez da Bitxor? Bai, da gero, da behitu, John, hauze gauza importantia esatiko. Gentie etorten da emoten dugu osak bizotzeaz. Ez du nahi diru, ez du nahi admirazio, ez bihotzeaz emoten dugu. Eta ze importantea den, ez da? Bihotzagaz gauzak egitea. Hori gurintzako egun ginen, hori diru barik, tandarrez, da... Nik ikusten dut, John, lehen, espada diez egoten nire albuen horrelako pertsonak? Horrelako pertsonak, zubietzeko pertsonak, zeitzelako diez.
Bitxor, parkatu, segundotxo bat, zuzenean gaude eta ebagi egin behar dugu, hala ere, eskerrik asko benetan adierazpen ederrak, eskerrik asko guzti hau bibazueken zuzenean kontatza ditik, eta Bitxorrek esan du, bihotza, gauza gehiago egin behar dira bihotzarekin, eta Erronda Zaharra bezalako jatetxen ekarpena, zoragarri eskartzen da, egoera zaurgarrian, bazterketa sozialean dauden lagunak, komunitate baten parte sentitu, maitasuna jaso, eta zergaitik ez, bihotzarekin, elkarrekin mundu hobe baten alde egingo dugulako, Bitxor, eskerrik asko. Hori. Eskerrik asko Xabi Maialen, Bilboko Uribarri auzotik. Nahi duzuen arte. Eskerrik asko Jon Gomez Garai eta Bitxor, begira, irrifarre bat, eta zoriontasuna aurpegian. Merezi du.